Ta klaro, Mikel supertxarra da Fortniten. Zeden boa guztien kanpeatzen dabil. Baina Nagore eta biok rasiatzen gea superonak. En plan asako. Ta ordu normala da irabaztea, ez da, aita? Bai, normala da, bai. Eguerdion! Ze goze! Ostia puta, ama. Lur ahori! Ama, hau azurea? Ze pasat zaizu Espainetan? Bai, hau, pixkat gorrixa marra utzi diate, ez? Bigotea depilatzea jo naiz, eta hasieran gorritxuta galdetzen zait, baina seion pasako zait. Ta ez duzu minik ematen? Bai, klaro, ematen didala, baina, bueno, ja oitxuta nago, Jose, pasa zela da. Ta zatik hankentezu? Zer? Hombre, a ver, igual zuk nahiago duzula bigoteri gabe, baina... Aita, zuke baita dakazu bigotea eta bizarra. Baina desberdina da, nik gizona naiz. Ta? Zuketzen dukan Fortnite, nola da? Fortnite partidarik. Aita, ta ama gutxiko maiteko zenuke bigoteaz balu depilatuko? Nola ba, berdin maiteko nuke. Bai, venga, Mercedes, zuk berdin maiteko ninduzu bizarra utziko banu. Bigotea esan dugu. Aita? Bueno, bai, berdin maiteko nuke, bai. Aita, ama da bibotea izan ala ez. Ta kriston bibotea du. Bueno, ja ez. Bueno, ja ez. Baina demagun ez da zula depilatzen. Horrek zesan nahi du. Etzeala hain emakumea? Aita, zu deudaran freskito guztua ibiltzetza pareoakin, Baina etzea ausartzen balkoia agertuatzen. Aber bizil lagunak zesan gauten. Zeatik. Hombre, aguakate ximurroi txintxilika bizilagun guztien aurrean, oso ondo ez dut ematen. Aguakate hauek ez daude hain ximurrak. Ta jende guztia pentsatuko luke, gona batekin nagoela. Ta ze pasatzea gona jazte badezu? Gizonala emakumea izatea zalantzan jartezue edozein tontakerikin. Hau egiten badet, ez naizen maskulinoa. Ta beste hau egiten badet, ez naizen femeninoa. Ez zate kontuatzen denok dazkagula ezaugarri femeninoak zein maskulinoak? Nik ez dut ulertzen nola jendeak ez duen ikusten denok ditugula ezaugarri maskulino zein femeninoak. Nipe bai? Hombre, klaro. Nipe ezaugarri maskulino eduke. Bai, mira zematile daukezun gorputzean. Bueno, baina hori zati da ezaugarri maskulino bat. Bueno, gizonezkoetan, emakumezkoetan, baino maizago ematen den ezaugarri badelako. Bueno, baina maizago emutiek ez da esan gure beti emuten danik. Ez, gaina justu kontrakoa esan nahi du. Esan nahi du ez dela beti ematen. Ze adibidez badaude gizonak gorputzen hilerik ez dutenak, edo emakumeak gorputzen hile pile badutenak. Eta gaina ezaugarri bat maskulino izateak ez du esan nahi gizonezkoetan bakarrik edo esklusiboki ematen den zerbait denik. Edo ezaugarri hori izateagatik gizonagoa izango zarenik. Ja, ez. Bera, zenbat ezaugarrik ez dute zerikusirik gizon edo emakume izatearekin. Adibidez? Begien kolorea edo hilaren adibidez. Claro. Baina beste batzuk bai, eta horiei esaten zaie sexu ezaugarriak. Pertsona bakoitzean ezaugarri horietako batzuk maskulinoago dira eta beste batzuk femeninoago, baina horrek ez du zehazten zu neska ala mutila zaren. Bale, baina zu ezaugarri anatomiko buruz bakarri zaritz, ez da? Bai, adibidez gorputzen hile asko eukitzaren esan dut, eta hori ezaugarri anatomiko bada. Baina badaude beste sexu ezaugarri batzuk, norberaren izateko moduarekin edo espresatzeko manerekin lotuta daudenak. Edo berbaiteko daukuen modua, edo gestikulatzeko daukuen modua esango duzu. Edo janzteko dugun modua, edo ditugun zaletasunak, hori da sexu adierazpena. Bueno, genero adierazpena ere esate zaio. Baina zaletasunapen maskulinoak edo femeninoak izan leike? Bai, klaro. Beti ere kontutan hartuta maskulinoak esan nahi duela gizonezkoetan maizago ematen den ezaugarri badela eta femeninoak emakumezkoetan maizago ematen den ezaugarri badela. Maizago mateak ez da zagoen beti emuten danik. Ondo, kepa, aize ikasten. Gonak jaztea, adibidez, ezaugarri femenino bada. Baina horrek ez du esan nahi gizon batek gonari jantzi ezin duenik. Gainera, gonak jazteko modu maskulinoago bat edo femeninoago bat ere, egon liteke. Zer hemen, kontua ez da maskulinoa edo femeninoa den. Baizik eta zerbait maskulinoagoa edo femeninoagoa dela, beti ere bata bestearenekin harreman duta. Bai, baina hori da noi, esan gurot, kulturala bada, ez? Bai. Neskek margotu daui espanak, baina zergatik? Ja, hombre, ohiturak edo kulturak edo jendeartearen erabilerak beti baldintzatzen duelako sexu adierazpena. Bueno, da importantiena bakoitza jantzi eta espresau deila gure dago moduen. Faltaria, bas. Bestek ez genuen behar. Sexu ezaugarriak. Emakumetan maizago ematen diren ezaugarriei femenino deitzen zaie.
gizonetan maizago ematen direnei berriz, maskulino. Maizago emateak ez du esan nahi beti ematen direnik. Hain zuzen kontrakoa esan nahi du, ez direla beti ematen. Neskak eta mutilak, emakumeak eta gizonak, denok ezaugarri maskulino eta femeninoekin sexuatzen joaten gara bizitza osoan zehar. Eguardion! Hola. Kaixo. Hostia, que... Ze susto eman diazu.